Nafarroko gobernuak 2026ko Nafarroko aurrekontu orokorrak onartzeko elkarrizketa hasi ditu. Exekutiboak lehen bilera egin du EH Bilduren talde parlamentarioekin. Nafarroko gobernuak 758.000 euro bideratuko ditu toki eremuan gazte politikak eta aisialdiko prestakuntza sustatzeko diru laguntzetara. Despopulazioa arriskuan dauden udalerrietan administrazio izapideak egitea arindu eta erraistu du lurralde koexioak, herritarren arretako bulego mugikorraren bidez. Sarain, Nafarroko bularreko minbizi elkartek urteroko laizterketa antolatu dute Iruñan, urriaren 26an izanen da. Katedralaren atzealdeko indusketa arkeologikoak Kalojeen atearen goi erdiaroko jatorria ikertuko du. Ate hori erromatar garai berantiarreko estratu baten gainean dago. Erraldoi eta buru handien konparsak, txistulari eta gaiteroek La Pamplonesak eta Duguna Iruñako dantzaria taldeak Aldapako San Fermin bestak ospatuko dituzte asteburuan. Nafarroko gobernuak asteazkenean ekin dio modu formalean 2026ko Nafarroko aurrekontu orokorren lege proiektu egiteko negoziazio prozesuari. Aurrekontuak egiteko bidean lehen mugarrietako bat bete ondoren, hala nola gastu muga onartzea Feliz Taberna eta Begoña Alfaro presidente ordeak buru dituen foru gobernuko ordezkaritza bat, Jose Luis Arasti ekonomia eta ogasun konseilariarekin batera Laura Aznal, Adolfo Araiz eta Mikel Zabaleta EH Bilduko talde parlamentarioko bozeramaileekin elkartu da. Bilera hori legegintzaldiko bi aurrekontuak ekarri dituzten akordioa sinatu dituena alderdiarekin Nafarroko gobernuak izango duen elkarrizketa prozesuaren barruan kokatu da. Ordu beteko lehen hartu eman horretan, azken ekitaldietan lortutako adostasunak markatu dituzten lehentasun partekatu batzuk jarri dira mahai gainean. Era berean, harremanetan jarraitzeko oinarriak ezarri dira. Nafarroarentzat ahalik eta aurrekonturik onenak lortzeko. Ildo horretan, Nafarroko gobernuak kontu orokorrak egiteko lehentasunezko apustua azpimarratzen jarraitzen du. Gizarte kutsu nabarmena izango dutenak eta gizartearen kezka nagusi erantzungo diotenak. Hala nola osasunari, etxe bizitza eskuratzeari, gizarte ongizate maila handienen jazarpenari edo hezkuntzari. Aurreikusietako egutegiak planteatzen du 2026ko Nafarroko aurrekontu orokorren proiektu urriaren 31an eraman ahal izatea parlamentura. Nafarroko gobernuak baimena eman du atzoko bilkuran 758.000 euroko bi diru laguntza deialdi izapidetzeko, toki eremuan gazte politikak sustatzeko eta aisialdiko begirale edo zuzendari izateko prestakuntza ikastaro ofizialak laguntzeko. Laguntza horien helburua da toki erakundek beren gazte planak egitea, gaztek erabilditzaketen instalazioak gaitzea, prebentzioaren, informazioaren, prestakuntzaren eta mugikortasunaren esparruan gazteentzako zerbitzuak eta jarduerak garatzea, bai eta biztanleriaren eskariei erantzuten dieten beste arlo batzutan ere. Nor gehiagoko araubideko laguntzen deialdia da, Nafarroko gaztek gizartean duten parte hartzea aktiboa hobetzeko ekintzak bultzatzera bideratuta. Nafarroko gobernuak partzialki finantzatuko ditu gazteriako teknikariak kontratatzeak edo finkatzeak, gazteriaren tokiko planak eta diagnostikoak egitea edo gazteri programa garatzeak eragindako gastuak. Gazte informazioko zerbitzuak martxan jartzen ere lagunduko da, langilek kontratatzeko eta ekipamendu erosteko gastuen zati bat estaliz. Lurralde koexiorako departamentoren toki administrazioaren eta despopulazioaren zuzendari nagusia den Jesus Mari Rodríguez eta Nasertik enpresa publikoko zuzendari kudeatzailea den Luis Campos Iturralde bildu dira Murillo Elfruton zonaldeko alkatekin eta erdiguneko toki ekintza taldeko ordezkariakin, herritarren arretarako bulego mugikorrak despopulazio arriskuan dauden udalerrietan azken asteetan eskainitako zerbitzuaren balantzea egiteko.
Zerbitzuaren 22 egunetan bulego mugikorrak honako udalerri hauek zeharkatu ditu. Petilla de Aragon, Zangotza, Oibar, Eslaba, Sada, Untzue, Agoitz, Aribe, Eskarotze, Erronkari, Ezkurra, Beintza, Labaien, Murillo del Cuende eta Murillo el Fruto. Horretan 350 persona baino gehiago hartatu dira. Egindako izapide nagusiak 254 akreditazio digitalak. Izapide digitaleko 58 laguntza eta Nafarroko Gobernuaren laguntza eta izapidei buruzko 150 konsulta baino gehiago dira. Rodríguez zuzendari nagusiaren arabera, despopulazio arriskuan dauden udalerrietara bulego mugikorra iristea Nafarroko udalerri guztietan lurralde koexioa eta bizi kalitatea bultzatzeko despopulazioaren aurkako estrategiatik lantzen ari diren 154 neurri baino gehiagoren adibide praktikoa da. Urteroko lasterketa antolatu dute Iruñan bularreko minbiziaren aurka egiteko. 14. edizioa da lasterketa solidario eginen dena eta 12.000 dorsala arroxa saltzea aurreikusten du Saraiek. 8 euroren truke eskuratu daitezke online zein saltokian bertan. Izan ere urriaren 26an goizeko 11etan Sarai elkarteak arroxaz jantzi nahi du Iruña, itxaropena arroxaz janzten da goiburuarekin antolatu du 14. lasterketa solidarioa bularreko minbiziaren aurka egiteko. Bizitza indarra eta komunitatea irudikatu nahi du Sarai elkartetik abian jartzen dituzten ekintza guztietan. Bularreko minbizia da emakumeen artean intzidentzia gehien eragiten duen gaixotasuna. 500 kasu inguru diagnostikatzen ditu urtero. Elkartea babes eskaintzen die emakume hoiei. Psikologikoa, emozionala, fisioterapia zerbitzua, lan arloko aholkularitza eta hile orde eta titi zorro bereixiak ere bai. Datorren astelehenean arratsaldeko 7 indusketa arkeologikoan aurkitutako azaltzeko saio bat eginen da Kondestableko ekitaldi aretoan. Barbazan, Azpezpikuaren dorrean eginda indusketa, Iruñeko udalak sustatuta. Azken aurkikuntzei esker, herritarrek hiriaren historiari buruz gehiago jakiteko aukera izanen dute saio horretan. Hain zuzen ere, informazio hori bertatik bertara jaso dute Joseba Asiron, Iruñeko alkateak eta hirigintza gerentzia, eta batzordeko kidek Iñaki Sagredo Garde indusketaren arduradun eta Larrate kultur kudeaketarako enpresako langilearen eskutik. Laginketak irailaren 15-tik 23 bitarte egin ziren. Kalonjeen atea delakoa aurkitzeko xedez, izan ere atea Nabarreria hiriko erdiaroko arresiko hondakinen artean aurkitutako osagai bereizigarria da. Itxita aurkitu dute atea, katedralaren iparraldeko aldean. Barbazan, Apezpikuaren kaperaren ondoan. Atea bat dator erdiaroko gotorlekuaren tipologiarekin eta arku eskartzano bat du ateburuan. Halaber, pixka bat estua da, bat kakotxirun metro zabal, baina oso altua ate zangoek ia 3 metroko garaiera baitute. Bianako printziak esku hartze egiteko eman zuen baimenari jarraikiz. Induskatutako eremua hasiera batean erauzitako lurrarekin estaliko dute berriro, oinezkoen segurtasun arrazoiengatik eta aurkikuntzarekin lotutako konserbazio irizpidei jarraikiz. Horrez gain batzordaren kide direnek bertatik bertara ikusi dute Pompelo garaiko estratua. Zeramika erromatarra aurkitu da indusketan, hala nola terra, sigillata, hispanikoa eta zeramika erromatar arrunta. Material hoien eta beltzutako estratuaren ondorioz adituek 3. mendekotzat jotzen dute aurkikuntza, hauxe da adituen hipotesia. Sute handi baten ondorioz dago belztua estratu hori, eta hain zuzen ere, katedralen egin ziren hurrengo indusketetan antzeman egin zituzten sute horrek eragindako kalteak. Hala, oraindik 100% ziurtatu ezin den arren, dorrearen beheko estratuak eta atea erromatar garaikoak direla ematen du.
Aldapako San Fermin bestak asteburu honetan ospatuko dira Aldezarreko kaletan. Erraldoi eta buru handien konparsa kaletan barne ibiliko da larunbat eta igandean, eta dianak goizetik joko dituzte txistulari eta gaiteroek. Halaber, La Pamplonesa kontzertu bat eskainiko du larunbat arratsaldean, Gazteluko plazan. Duguna Iruñako dantzariak udal taldea berriz hiriaren omenez dantzatuko du igandean prozesioaren bukaeran. Udal programa larunbatean hasiko da, baina txupinazo ostirale eguerdian jaurtiko dute, berezitan dianekin bat eginez. Arratsaldez erraldoi eta buru handien konparsa aterako da 5:00 8:30. La Pamplonesari dagokionez kontzertu bat eskainiko du larunbatean 7:00 Gazteluko plazan San Ferminetako musikaz gozatzeko aukera izanen da. Jesus Garisoinen zuzendaritzapean. Paso dobleak, martxak, biribilketa, jotak eta kalejirak joko dituzte eszenatokian. La Nueva Banda paso doblea lehenbizikoz joko dute eta horrez gain, Benga Jaleo paso doble martxa, Giganton, Zirbonero, kalejira jota eta El Txantxullo kalejira entzun dira.